Behin, nire eskubitara Xabier Ayerdi Urraza, besteak beste, soziologoa eta immigrazioaren Euskal Behatokiaren sortzailea eta proiektu honetan zuzendari. Eta nire eskerretara Belen Uranga Arakistain, Euskal Filologian lizentziatua, soziolinguistika klusterreko teknikaria eta munduko eta Euskal Herriko hizkuntza aniztasunaz ikerketa lan ugari egin dituna. Gainera da hizkuntza aniztasunaren UNESCO katedrako kide. Bien alabiak dira soziolinguistika klusterrean hartu dutenak ardura, bat zuzendari bezala esan duten bezala eta bestea proiektuaren arduradun bezala, eta partaideak izan ditugu soziolinguistika klusterrean Topagunea, Emun eta Eluiar. Nondik sortu zen gaur aurkeztu behar dugun Gipuzkoako hizkuntza aniztasunaren mapa? Justu Jon Gambra hemen dugu da giza eskubideetako eta kultura politiko demokratikoko zuzendaria, eta berengandik etorri zitzaigun galdera, hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzara. Zer egin dezake zuen zuzendaritzak aniztasunaren gainean? Eta bururatu zitzaiguna izan zen hizkuntza aniztasunaren mapa bat egitea. Eta hori da helburue gaurkoa, hau aurkeztea. Diputatu nagusiak esaten duen bezala, Gipuzkoa lortu nahi dana da, Gipuzkoa izatea desberdinkeria gutxien duen lurraldea, maila guztietan. Bai hizkuntzaren aldetik, genero ikuspegitik edo garapen sozialetik, ezta? Eta hau da beste ekarpen bat egiten diuna Gipuzkoari, ez? Bi alorretan egiten du eragin tresna honek, hizkuntza berdintasuna eta desberdinkeria soziala esan duten bezala. Eta orduan mapak lurraldeko hizkuntza aniztasunaren argazki bat eskaintzen digu. Eta tresna egokia da, garrantzitsua da aniztasunaren kudeaketarako eta baita euskararen biziberritzeko jokalekua hobeto ezagutzeko. Hizkuntza politikak garatzeko erreminta beharrezkoa beraz. Nabarmena da, Gipuzkoan, lan honen ondorioz, euskera eta gaztelaniaz gain, Gipuzkoan 150 hizkuntza gutxi gora bera hitz egiten dela. Eta hori, aberastasun bezala ulertzen dugu. Hori azpimarratu nahi dugu. Hori aberastasun bata. Eta testuinguru aberatsa horretan, euskera faktore kohesionatzaile bilakatzen da Gipuzkoarako. Herritar berriei ezagutarazi nahi diegu hemen badugula hizkuntza gutxitu bat, euskera dena, eta horrek herritar berriei lagunduko liekeela gizarteratzen, gure arten hobeto bizitzeko, eta lan munduratzeko gaina tresna garrantzitsue dala, eta horixe da bultzatu nahi duguna. Eta ja lanaren ondoriok eta ezagupenak eta klusterreko ordezkari emango diet, hitze eta gero hitzengo dugu. Eskerrik asko Garmine aurkezpen honegatik eta eskerrik asko guztiei etortzeagatik ona. Gu poz-pozik gatoz gaur proiektu honen fasearen amaiera. Zuei aurkeztea egindako lana eta zer emaitzak jaso ditugu. Eskertuta gaude Foru Aldundiari lan hau eskatu zigulako, egia esan, aspalditik genbiltzan lan hau egin nahian, eta urte batzuk badia Xeberrita biok egin genuela bintzat lehenengo ikerketa hizkuntza aniztasunaren inguruan Euskal Herrian, eta gogoa geneukan, eta eskerrak zuei bai Jon Gambrari eta bai Garbineri. Lan honen helburua da Gipuzkoako hizkuntza aniztasunaren kudeaketa egokian laguntzeko tresna bat eskaintzea. Helburua ez da tresna bera baizik eta kudeaketa egoki baten aurrean tresna bat eskaintzea, batez ere bai Foru Aldundiko arduradunei bai, baina baita eskualde eta udalerri mailako teknikari eta arduradunei, politikariei tresna hori eskaini nahi diegu, baita eragile sozialei eta norbanakoei ere bai. Iruditzen zaigu badaukagula tresna bat, bintzat realitatea ezagutzeko lagungarria izango dena.
Hizkuntza aniztasuna hitz egiten hasiko garen ez, kontuan izan, gure hipotesia jakina izan da, aniztasuna are eta handiago izango da zenbat eta jatorri lurraldetako jendea ezagutzen dugunaren aina, jakingo dugula ze hizkuntza aniztasuna daukagun. Gure metodologia izan da, alde batetik, Eustatek argitaratzen ditun erroldako datuak aztertu ditugu, udal erroldako datuak, kasu honetan 2018ko datuak aztertu ditugu, eta hortikan ondorioztatzen da ze jatorria duen Gipuzkoako biztanleriak. Jakina, hizkuntza ari gara, eta hipotesia da pertsona hauek hemengo jatorria ez duten pertsonaiek badakizkiela jatorriko herrialdeko hizkuntza ofizialak. Hori da hipotesia. Badakigu ez da hori beti horrela izaten. Pertsona guztiek ez dakite jatorrizko hizkuntza ofiziala edo horrez gain beste batzuk dakite. Orduan, gure lana da jakitea benetan ze hizkuntzak ezagutzen dituzten. Baina horretarako ikerketa kualitatibo bat egin beharko da, eta hortan hasi gara, baina momentuz daukaguna da erroldak ematen dituen datuen argazki bat erakutsiko dizuegu. Datuetan sartu aurretik, hala ere, nik Xabierri emango diot hitza inmigrazioko joera nagusiei inguruan, hitz bi emateko, esateko. Egun ondenoi eta eskerrik asko etorri izanagatik, eta eskerrik asko ere erakundetako ordezkariei mandiguten aukerarengatik, eta emigrazioari lotuta nik 3-4 gauza esango nituzke. Uste dute dagoeneko emigrazioa ez dela gure artean horrelako fenomenu konjuntural bat, baizik eta estrukturala. Eta gainera, etorri da bertan geratzeko. Orduan, oso importantea da horretaz kontziente izatea. Bestalde, baditugu ere barne prozesu gero eta konplexuagoak, esate baterako imigrazioan. Imigrazioan daukaguz, bertan jaioak, kanpotik etorritakoak, eta orduan horrek ere eskatzen ditu, behar bada hizkuntzari dagokionean, trataera ezberdin bat. Eta guztira 74.000 pertsona inguru dauka imigrazioarekin loturaren bat. Beste alde batetik, esan behar da, askotan ematen duela imigrazioa dela fenomeno kaotiko bat. Eta etorrerak izaten direla edonondik, edonola, eta edonora. Eta ez imigrazioa normalean, heltzen den imigrazioa izaten da, norberak eskatzen duenaren araberakoa. Hau da, gure eredua da batez be eredu feminizatu bat, eta hori da eredu dominantea. Horrek ez du esan nahi, gero ez daudela horrelako variante lokalak edo tokikoak. Datozen urteotan, ikusita gure gizarteak klase ertainak dituen esate baterako zaintza arazoak, imigrazioak goruntze egingo du. 4.000-5.000 urtero berri helduko da Gipuzkoara. Kuriosoa da, baina ikusita modelo dominantea feminizatua eta latinoamerikarra dela, herrialde nagusiena Maroko da. Eta etorkizunean aurreikus daiteke Afrika izango dela. Zergatik? Momentu honetan Afrikako 70% duelako 25 urte baino gutxiago. Orduan hori izango da sakoneko tendentzia. Eta azkenik esango nuke, Gipuzkoan badaudela nolabait esateko 3 eredu. Esaten dudan moduan gure eskaeren arabera datoz, eta orduan badago eskaera dominante bat. Eta eskaera dominantea da emakume Latinoamerikar feminizatua, edo migrazio feminizatu bat. Hori da dominante, hori da zabalduena dagoena Gipuzko osoan. Baina gero 2 variante ditugu. Eta bata da, deba berean edo inguru horretan ematen dana, eta neurri batean hor gehitu daiteke ermua geografikoki, non, esaterako magrebtarren presentzia nagusiagoa dagoen.
Baina gero oso importantea dana, eta askotan ikusten ez dana da, esatu baterako Goierriko eredua. Eta Goierriko ereduan zer gertatzen da? Nagusi direla Europarrak, nagusi dira Errumaniarrak, eta horrek adierazten du, nola eskaera oso baten barruan, eskaera berezi bat egiten den lokala, non hango industriari dagokion gizatalde kolektibo batzuk bilatzen diren. Orduan, immigrazioak sekula ez dira, nolabait esateko, kaotikoak, publiko bat etortzen dana nonbaitera, baizik eta guk eskatuta, eta inkonstienteki bada ere, eskaeraren barruan, azpieskaerak egiten ditugu egokitzen direnak tokian tokiko. Horiek izango lirateke laudatuak, oso etorkizunari begira hor geratuko direnak. Eskerrik asko, Xabier. Gure proiektuarekin jarraituz, hasiko naiz lehenengo datu batzuk eskaintzen, esandakoa, printzipioz emango dizkitzuet erroldatik ateratako datu interesgarri batzuk. Guk aztertu duguna da jatorri atzerritarreko biztanleria. Baina horrela, esan da, azpimarratu nahi nuke edo azaldu nahi nuke jatorri atzerritarreko biztanleria esaten deunean hor bildu ditugula hiru talde. Eta azpimarratu nahi ez da beti horrela izaten. Gure kasuan hizkuntza-aniztasunaren ikuspegitik interesgarria iruditzen zitzaigulako kontuan hartu dugu Espainian jaio den, baina atzerritarra den taldea, Gipuzkoan 5.500 lagun dira, atzerrian jaioa dena, naiz eta Espainiako nazionalitatu dena, eta atzerrian jaioa eta atzerritarra dena. Beraz, hiru talde ditugu, eta hio guztiak hartzen dute Gipuzkoan biztanleria osoarekiko 10,3%. Beraz, esaten dauna da, ez? Jatorri atzerritarreko biztanleria Gipuzkoan 10,3% da. Interesgarria da, ikustea beste lurraldetan zenbatekoa den. Lehenengo datuan, lehenengo azterketan deigarriena dena da, banaketa hori, populazio horren banaketa ez da jatorri estatuarekiko homogeneoa. Esan nahi detena da. Populazio horren 80% dator 20 jatorri estatutatik. 20 jatorri estatik dator. Eta 80% horietan hitz egiten dute gitxi gora bera 10 bat hizkuntza. Estatu horiek dira, Maroko, Errumania, Nicaragua, Kolombia, Honduras, hor daukazue, segurazko emango zizueten, prentsa oharra, Portugal, Ekuador, Frantzia, Argentina, Pakistan, Dominikar Errepublika, Brasil, Algeria, Txina, Ukraina, Venezuela, Peru, Kuba, Bolivia eta Senegal. 20 estatu horietatik datorren biztanleria 1000 baino gehiago dira Gipuzkoan, eta lehenengo begiradan ikus daiteke, herrialde asko, horietatik asko Hego eta Ertain Amerikatik datozenak. Erdi Amerikatik datozena barkatu. Eta lehenengo argazkia ateratzen da ze hizkuntzak izango diran hiztun kopuru gehienak izango dituztenak Gipuzkoan. Eta horiek dira, arabiera, Marokotik datorren biztanleriak gehienak behintzat arabiera hitz egiten dute, bertakoa, baina estandarra ere bai, Tamazigta horietako asko hitz egiten dute, eta Argeliako batzuk ere bai, Errumaniera, Portugesa, Portugaldik eta baita Brasiletik dagoen populazioak portugesa hitz egiten dute, Frantsesa ez bakarrik Frantziatik datozena, baizik eta Afrikatik datozen askok hitz egiten dute, Afrikako herrialde askotatik datozenak, frantsesera hitz egiten dute, Urdua eta Punjabera Pakistanetik datozenak, Ukrainera, baina Ukrainatik etortzen dianak Errusiera ere askok hitz egiten dute, batzuk lehen hizkuntza bezala, horietako askok lehen hizkuntza bezala Errusiera hitz egiten dute,
Txinetik datorren populazioa ere oso importantea da, eta pentsatzen dugu bi hizkuntza nagusitzen direla horietan, baina gehiago izan daitezke, ziur asko izango dira gehiago, mandarinera eta kantonera, eta Senegaldik datorren populazioak wolofera ia gehienek hitz egingo dute, baina baita beste hizkuntza batzuk ere, fula edo serer bezalakoak. Eta orduan hemen daude hiztun kopuru altuenak dituzten populazioak Gipuzkoan bizi direnak. Esan da bezala, populazio osoaren 80% osatzen dute. Hitz egiten egia orduan, 12 bat hizkuntza, populazio gehienak, baina gero daukagu 154 lurralde desberdinetatik etorritako jendea, pertsonak, biztanleria, eta hauek hitz egiten dute 120 bat hizkuntza desberdin. Eta hizkuntza hauetako hiztun kopuruak 1000 baino gutxiago, 1000 hiztun baino gutxiago dituzte, eta daude, hoien artean daude kontinente guztietakoak. Alegia Afrikatik etorritakoak badaude, eta horietan hitz egin dezakete akanera, bubiera, jolera, fang, fula, igoera, konbo, lingala eta bar. Hizkuntza asko daude lekukoak baditugu Afrikatik etorritako jendearen artean. Amerikatik ere bai baditugu guarania, kitxua, mapudunguna, ketxua, aimara eta maia hizkuntzak edo nahualt hitz egiten dituzten biztanleak baditugu Gipuzkoan. Asiatik ere bai, India, Japoniera, Koreera, Mongoliera edo Nepalera edo Tagaloa edo tai hizkuntza hitz egiten dutenak. Eta Europarrak ere bai, jakina, Europatik, Alemana, Armeniera, Bosniera, Bulgariera, Daniera, Erreto-Romantxa, eta bar. Eta Asiatik ere bai, Ozeanatik ere bai. Beraz, hemen ikusten duguna da, lehenengo argazkiak ematen digu oso garbia da bereizketa edo bintzat kontuan izatekoa. Eta hizkuntza kudeaketaren ikuspegitik oso kontuan izatekoa, bintzat guk horrela definitu dugu ez. Badaude gizataldeak hizkuntza hiztun kopuru esanguratsuak dituztenak eta komunitate sendoagoak dituztenak, eta segurazko kudeaketaren ikuspegitik neurri bereziak edo berezituak eskaini behar zaizkienak, eta gero badaukagu hizkuntza aniztasun oso handia, hiztun kopuru txikiagoa duten komunitateen artean. Beraz, lehenengo hurbilketa edo lehenengo argazkia nik esango nuke hori dela. 10 bat hizkuntza handi ditugu eta hizkuntza aniztasun oso handia. Eta beraz, hor kombinatzea tokatzen zaigu hori kudeaketa egoki bat egiteko. Bestalde, aipatzen egia, Estatu Espainiarretik kanpo dagoen kanpotik etorritako biztanleriaren hizkuntza aniztasuna, baina baita ere kontuan hartu dugu Espainiatik bertatik etorritako biztanleriaren hizkuntza aniztasuna zein izan daitekeen. Eta orduan begiratu dugu, adibidez Galiziatik edo Kataluniatik edo Aragoitik beste hizkuntza bat hitz egin dezaketen populazioaren ezaugarria zein diren, eta jakinakoa den bezala Galiziako jatorria duten biztanleen presentzia oso handia da. 10.000 lagun baino gehiago dira Gipuzkoan, Galizia jatorria dutenak, eta jakin beharko genuke, eta ikuste erronka badugula, populazio horrek ze harreman duen bere hizkuntzarekiko, alegia hitz egiten duten, transmititzen den, eta bar. Eta hori erronka bat izan daiteke urrengo urterako, hori ondo jakitea. Baina kontan izateko, azken finak, kanpotik etorritakoa populazio nagusia, baino jende gehiago da Galiziatik jatorria duena. Marokotik 9.000 lagun baldin baditugu Gipuzkoan bizi direnak, Galiziakoak badira 10.000 baino gehiago. Eta orduan hori kontuan hartzeko izango da. Beste zera bat nahi nuke aipatu, esaten egian datu nagusi hauek Gipuzkoa osoari dagokie, baina oso kontuan izan behar da, hau ez dela banatu lurraldean, ez dela barreiatu modu homogeneoan. Oso eredu desberdinak daude, eskualdez eskualde, eta hori pizka bat eman du Xabierrek idea bat.
beste pare bat ezaugarri azpimarratu nahiko nuke, eta da, hizkuntza kudeaketaren ikuspegitik lanean ari garenez, eta jakina euskararen biziberritze prozesuan konpromiso sendoa dagoela, bai gizartean eta bai administrazioaren aldetik, iruditzen zitzaigun oso importantea zela baita ere ezagutzea behintzat zein den jatorriz gaztelania ofiziala den estatuetako biztanleriaren lekutzea, nolakoa den. Eta lehenengo argazkia ematearren, esango genuke gaztelania ofiziala den lurraldeetako biztanleria hemen kokatuta dagoena, Gipuzkoan kokatuta dagoena, populazio osoaren. Populazio honen 51% dela, alegia, jatorri atzerritarreko biztanleriaren 51% da gaztelania hizkuntza ofiziala gehienek, gaztelania lehen hizkuntza eta askok hizkuntza bakarra duten biztanleak, ez denak jakina. Hau da, Erdi Amerika, Ego eta erdialdeko Amerikatik etorritako biztanleria hartzen du 51%. Eta populazio hau ere ez dago modu homogeneoan banatuta herrialde osoan. Nabarmena da Donostia aldean, askoz ere handiagoa dela dentsitate hori, esate baterako Donostian bertan erdia baino gehiago da 151, okerrezpanago, 151 da, gaztelania lehen hizkuntza duen populazioa, immigrazioko populazioa. Aldiz, esandakoagatik, aldiz, Goierrin askoz txikiagoa da portzentai hori, ereduaren aldetik. Azken ezaugarri bat webgunea erakutsi arte. Azken ezaugarri bat, aipatu nahi nuke, populazioen jatorri atzerritarreko biztanleriaren feminizazioarena. Hori ere oso garbi ikusi da, eta azken urtetan areagotzen ari den fenomenoa da, jakina oso markatuta dago zaintza lanarekin eta gauzak aldatzen ez diren bitartean, halako batean aldatzen diren, baina oso feminizatuta dago zaintza lan eta datorren biztanleria hau, eta lotura dago gainera gaztelaniaren presentzia handiagoarekin. Honaino ezaugarri nagusiak ikusi den argazki hori erakusteko, pentsatzen dut, izango zenutela zera prentsagarran, baina erakutsi nahi dizueke, egia esan, arazotxo badaukagu teknikoa eta nik ezin dut kontrolatu pantaila, baina saietuko gara erakusten zer egin dan webgunean. Esan da bezala, proiektoren emaitza fisikoa momentu honetan da erabilgarri dagoen eta publiko dagoen webgunea. Webgune hau egongo da erabilgarri bai euskera hizkuntza berdintasun webgunetik, zuzendaritzatik, eta baita aniztasunaren sailetik ere bai. Eta hori ja irikian dago alegia. Ikusten denez, tresna bat da, hemen jarri ditugu webgun datu guztiak hiru moduta erakutsita. Mapa horretan dentsitatearen arabera kolokatu ditugu datuak, gero grafikoan tamainaren arabera pena da, zindet erakutsi, hor ikusten da dentsitatearen arabera, eta behian grafikoan ikusten da datu guztiak tamainaren arabera ordenatuta, eta gero esango dut taulan, aldameneko taulan, alfabetikoki. Beraz, horrek erakusten digu, datak ikusteko modu desberdinak. Ze aldagai jarri ditugu hemen? Biztanleriaren jatorria, eta biztanleriaren jatorriaren baitan, erakutsiko nizueke, esate baterako jatorria atzerritarra. Ikusten baldin bada datu guztiak, ikusi ditzakegu bai portzentaietan eta bai kopuru absolutuetan. Ezin gara sartu detailetan, baina hor daukazue aukeran. Baina importanta da ikustea, datu hau guztiak eskura daudela bai Gipuzkoa mailan, bai eskualde mailan, eta baita udalerri mailan. Hor, eta esango nuke, ze adierazle ikus ditzakegu, adibidez,
ikusten hemen 20 jatorri estatu nagusietako biztanleria aukeratu ezkeo, ikusi dezakegu bakoitzaren, adibidez, aukeratu edozein, Marokokoa eman dezagun, aukeratu hor bat, kopuru absolutuak, hor ikusi dezakegu dentsitateren arabera, populazio hori, jatorrizko 20 nagusi, aipatu dituten, 20 nagusi horietako populazioa nun dagoen kokatuta Gipuzkoa osoan, bai? Eta horrela, bakoitzaren datuak dauzkatze hor ikusgai. Baita dauzkagu datuak feminizazioari buruz, adinaren araberako banaketari buruz, eta hizkuntzaren kudeaketari buruz ari garenez interesgarria iruditu zaigu jartzea baita ere euskara gaitasunari buruzko datuak ere bai. Iruditzen zaigu teknikari edozein teknikarik interesgarri duela ikustea udaleko hizkuntzanistasunaz gain, ikustea gaitasuna ere nolakoa den. Azken zera bat datu bat erakutzen nahi nizueke hemen webgunean, eta da mundua horremanezkeo, hor ikusten duguna da aukeratutako lurraldaren arabera esate baterako, hor daukagu Gipuzkoa, hor ikusten danez, Gipuzkoan nundik datonen jende guztia, hor ikusi daiteke, beraz, teknikariek izango dute udalerri mailan bertako biztanleria nundik etorri den ikusteko modu erraz bat. Bueno, hau da mapak erakusten duena, eta webgunean honetaz gain badauzkagu beste informazio batzuk ere bai. Iruditzen zaigu informazio asko dago, baita jatorri atzerritarrekoa, bai Espainiatik etorritako biztanleriaren inguruan, bai ezaugarri zehatzin inguruan, eta, bueno, tresna egokia izan daitekela iruditzen zaigu. Baina egunean dauzka hori da, eskerrik asko. Egunean horrez gain badauzkagu baita ere proiektu honek daukan beste atal bat. Eta da kudeaketarako proposamenak, eta honen inguruan Xabierrek hitz egingo du, pixka bat. Bai, momentuz, horrelako sugerentzia antzeko batzuk egiten ditugu, ezta? Eta azken finean, hau ikusi beharko da nola garatzen den. Alde batetik, proposamen hauek, zuzentzen zaizkio herri administrazioari, neurri batean, berak hartu dezakelako parte, eta hor, ikusi behar da, esaterako, aldundiak zer egin dezakeen, edo udale zer egin dezaketen, edo beste unitate batzuk, alaman komunitateak nola, zer egin dezaketen, ez da. Baita, jatorri atzerritarreko biztanleriari ere, oso importantea da, Europe jakin dezaten zen nolako ondasuna duten, ez da? Eta hemen oso elementu interesgarria izan daiteke, momentu batean identifikatzea, heltzen direla ere toki batera non badagoen hizkuntza bat, txikitua, eta eraberean bertakoa dana eta bertako hizkuntza dena, ez da? Eta hor sortu litezke nolabaiteko, konfiantza harremanak, empatiak, ez da? Esateko, zu daukasun hizkuntza txikia izan da ere oso importantea da. Orduan horrepe balio du horretarako, ez da? Eta azkenik, gizarte osoari zuzenduak, da? Baita, Gipuzkoako gizartea, neurri batean, arro egon dadin ikusita zelako ugaritasuna dagoen, ez da? Orduan, proposamenak horrelakoak izango lirateke, ez da? Edo hortik abiatzen dira. Eta hori betetzeko. Era berean oso importantea da, proposamena zehatzauak egin gura badira, hiztun kopurua kontutan hartzea, eta hiztun horiek nola dago zen bananduta lurraldean. Hau da, hiztunak 2000 badira, baina gero oso sakabanatua badago udalerrika, egin ahal izango dira gauza batzuk, baina beste batzuk ez. Orduan, importanteak izango dira ere konzentrazioak, ze konzentrazio horietan posible izango da, esatu baterako momentu batean ikusten bada alfabetizazio prozesuak egin litezkeela gurasoetari seme-alaben ganako, hori igual oso importantea da, ze horrek azken finean errespetua adierazten du eta nolabaiteko konfiantza orokorra sortarazten du. Esango dut hori oso importante izango da. Beste alde batetik, kontutan hartu behar dira ere adintaldeak. Hau da, segun publikoak edo publiko inmigrantea torri dana zer nolako adintartetan dagoen, hori egin ahal izango dira gauza batzuk eta beste batzuk. Gehiengoa bada oso heldua, behar bada aukingo duen lehentasuna izango da lan egitea
eta seme-alaba baditu, seme-alabaengana pasatuko du erresponsabilidadea. Eta beste alde batetik, oso importantea da generoarena, esatu baterako, hemen, kezka bat daukagu, ikusita esatu baterako, Magrefeko edo Afrikako izan da, batez be herrialdeetan eta publikoetan, eta batez be emakumeengan zergaitik, askotan, emakume honek ez daukalako publikoki presentzia bat, eta orduan hori ikusi behar dena da, ikusi beharko dira, kudeaketarako, ze hizkuntza, eta igual batzutan, euskera bera izango da lehenengo hizkuntza erakutsi behar dena, lehenengo izan behar du, gitzendik aukin dezala komunikazio hizkuntza bat. Orduan, hemen ikusi beharko dira, variable ezberdinak, ezta? Gero beste arlo batzutan, zer egin beharko da, hemen dagoen ondasuna erakusteko, gu planteatu duguna da, hizkuntzak ere oso txikiak direnean, igual egin behar dena da bakarrik erakutsi, egin guk esaten genuen, ez da, egin erakusketak, egin erakusketa ibiltariak udalerrietatik, erakutsi dauden ondasunak, esate baterako lehen esan dugun moduan, balorea eman diezaioten eure jatorriz dakarten hizkuntza txikiari ere basatu baterako edo irakurketa publikoak egitea, publikoki udalerrietan egitea bakarrik erakusketak esateko hemen gaude, hau egiten dugu, eta esango dut honek azken finean interakzio bat sortu dezake, ze azken finean gagoz, hizkuntza txiki batzuekin, hizkuntza txikitu batekin, eta hizkuntza handi baten tartean, eta orduan interakzio horrek eman dizake, hainbat, esango dut, trataera ezberdin, espezifiko, tokiko, eta hori oso interesgarria izango da. Eta gero, talde trinkoak badaude, lehen esan duan moduan, oso importante izan daiteke, ikusta bestera bateko estrategiak garatu daitezkeen, ezta? Eta azken finean, pentsatzen duguna da hemen oso importantea dela alduntze linguistikoa. Azken finean, konfiantza horretatik ere, uste dut, bi eratako neurriak edo proposamenak planteatu beharko direla. Bata da, euskararekiko nolabaiteko, konfiantza, empatia hori sortu talde txikietan, baina baita, eta hemen dago erronka oso importante bat, ez da? Eta da, gazteleraz edo gaztelera dutenek diren moduan gehiengoa, hor ere, nolabait esan, badutela euskararekiko nolabaiteko begirune bat izateko premia. Orduan, gura duguna da, momentuz, proposamenak izango dira eraskotakoak, eta importantena dana da, hori, ondasun honen berri ematea, eta ondasun guztionen artean, konfiantza interakzioa lortzea, eta azken finean, gero, tokian tokiko eta alden tokian, behar bada, neurri, nolabait, sustatzaileak ezarri, ezta? Eta nik uste dut, honek ematen duela tartea, honelako kontuetarako, zebentzat momentuz dakiguna da, non dauden hizkuntzak nola banatzen diren, eta hemendik aurrera egin litekena zabalik geratzen da. Eta nik uste dut oso itxaropentsua dela ikuspegi honetatik, ez da? Azken ideatxo bat azpimarratu nahiko genuke, izan ere, bi hitz bakarrik esan, proposamen bat ere badaukagulako udal mailako harrera protokoloaren inguruan. Jatorri atzerritarreko biztanleriaren heltzearekin batera proposamena da landuta dagoena, hain zuzen, baina horri heldu nahi izan diogu baita ere, lehen kontaktua administrazioarekin udal mailan izaten da, eta iruditzen zaigu aukera dela momentu honetan bi gaiak ondo elkartzekoa, alegia hizkuntzen aniztasunaren kudeaketa eta inmigrazioko populazioaren kudeaketa arduratsua eta giza eskubideetan oinarritutako kudeaketa hori egiteko aukera badagoela. Eta saiatu gara eta horretik gaude hemen Garbine eta Jonen babesarekin lan hau egiten, ez? Orduan, kudeaketa harrera protokolo baten irizpide batzuk eskaini ditugu eta bi hitz bakarrik emango ditut. Alde batetik, oinarrizko ideia nagusiak direla elkar ezagutzea,
eta bizikidetza eta justizia soziala eta aukera berdintasuna bermatzeko pentsamentua, makinaria osoa martxan jartzea. Importantena da kultura eta hizkuntza aniztasuna aitortzea, aberastasun balioa ematea, zabaltzea eta aukera berdintasuna ziurtatzea. Euskara erdigunean jarriz. Alegia, bi alderdi hauek elkarrekin kudeatzea erronka oso importantetzat hartzen dugu eta implikazioa eskatzen du erakundeen artetik, eragileen artetik eta baita gizarteak oro har hartu beharreko konpromisoa dela iruditzen zaigu. Hortarako trebatu beharko ditugu, trebatu beharko da erakundeak, trebatu beharko dira politikariak eta baita teknikariak. Eta hortarako plangintza osoa egiten hasi beharko da ziur asko. Eta baita, ez bakarrik maila teknikoan edo politikoan baita gizartea sentiberatzeko eta baita dinamizazio soziala egiteko helburuarekin. Gure ametsa litzateke errealitate hau sakonago ezagutzea, benetan hizkuntza aniztasunarekin zer gertatzen den sakonago aztertzeko ikerketa kualitatiboak egiten hor sakontzea eta bi esparru hauek, hau da, immigrazioaren fenomeno soziala eta hizkuntza politikaren o hizkuntza aniztasunaren kudeaketaren bi arlo hauek txertatu eta implikazio horrekin erronkari aurre egitea. Hori izango litzake gure ametsa. Eskerrik asko. Nik gurako dituzke bi gauza bakarrik aipatu, oso importanteak. Bata, harrera planteatu du Belenek, eta datorren astean hasiko dugu, harrera eredu propio bat asmatzen, eta horretarako talde bat osatu joango da, eta hori Euskal Gobernuak eskadutako eskari bata, eta uste dugu oso importantea dela, ze migrazioa gero eta konplexuagoa da. Momentu honetan ditugu alde batetik imigrariak, beste alde batetik ditugu transitoan dagozenak, beste alde batetik ditugu errefuxiatuak, beste alde batetik ditugu menak eta jenak, esango dut, gero eta konplexuotasun ondio badauka, gero eta trataera konplexua behar du. Eta imaginatzen du jakingo duzuela, baina oso importantea da momentua guzti hau berrikusteko eta beneran serioski hartzeko, eta bihar bertan lehendakariak irakurriko du eta deklaratuko du migrazioaren aldeko itun soziala. Eta orduan uste dut hori beste gertakari importante bat izango dela, nolabait, kontu hartu dezagun, immigrazioa etorria dela, baina immigrazioak etorri berriak direla, eta azken finean, hemen residentziatuko direla, eta etorkizunak hau beharko duela kudeatu. Lehen uste eta zuintzait dela esatea, soziolinguistika klusterrari eskerrik asko, egindako lan guztiagatik. Eta Jon Ganbraren zuzendaritzari galdera honen bila etorri zalako, eta uste fruitu oparoa mandula. Eta beste gabe, zalantzak edo galdera bali maituzue, ointxe aprobetxatu. Hau ez da maldango errazalek izango sustatzaile horientzat? Bai, segitan. Realitatea ezagutu behar da. Eta realitatea konplexua da, oso konplexua da, baina mundu honetan bizia, mundua gero eta hizkuntza aniztunagoa da, eta gure gizarteak gero eta hizkuntza aniztunagoa da. Hasieran ahaztu zaite esate eta barkatuko diazue, baina oso kontuan izan behar da, lan honetan ez degula kontuan izan gaztelania inglesaren kasua, hori alde bate utzitako gaia da. Konplexua da, baina eta heldu behar zaio. Derrior heldu behar zaio
zaion gai bat da. Eta iruditzen zaigu badauzkagu ereduak, eta Katalunia hor dago, momentu honetan iruditzen zaigu kudeatzeko moduko egoera batean gaudela. Gipuzkoan 10% da jatorri atzerriko 10% da, ez da gehiago. Eta iruditzen zaigu ondo heldu ezkero eta errespetuz eta giza eskubideen ikuspegitik ondo landu ezkero, seguru, iruditzen zaigu euskara izan daitekela kohesio hizkuntza. Gutxinez, Gipuzkoa izan daitekela eredugarri kasu honetan. Zergatik? Hain zuzen, euskara dagoelako senduen. Eta hor, ahalegin handia egin beharko genuke denok, honi, ikuspegi honetatik heltzeko. Eta horrela salduko dugu produktua. Barkatu? ¿Ya se encuentra en Gaztele? Bueno, es cierto que en Guipúzcoa la población de origen extranjero es el 10,3%. Y de esta población, el 41% tiene su origen el castellano como lengua oficial. La mayoría de estas personas son, además, monolingües en castellano, pero esto no tendría que ser motivo de excesiva preocupación, sino tenemos que plantearnos como un reto el que tengamos una situación de pluralidad lingüística, de multilingüismo, de multilingüismo que cada vez irá aumentando y que tenemos que tomarlos como un reto. Tenemos ejemplos de gestión lingüística que nos están indicando que el multilingüismo no es un obstáculo, sino un reto en el que el euskera puede funcionar. Bueno, siento... Barkatuko jazu. Bai. Gaztelaniaz nahi duzu, ez? Y además pensamos que en Guipúzcoa tenemos un reto especial, pues porque el euskera el euskera tiene en Guipúzcoa una fortaleza especial y esa presencia nos puede ayudar a elaborar modelos para que podamos realizar una gestión adecuada del multilingüismo en el territorio. Vale, va.